Gaurko honetan, gobernuak hiri antolamenduko plan orokorraren aurrerapenaren irizpidei buruz egin duen proposamenaren aurrean, guk aurkeztu ditugun ekarpenen berri emango dizuegu. Berdintasun ordenantzari buruz gure jarrera zein den azalduko dizuegu eta datorren osteguneko osoko bilkuran zer proposamen defendatuko ditugun ere plazaratuko ditugu. APO delakoaren aurrerapenaren irizpidei dagokienez, gobernuak egin duen proposamenari 60 ekarpen aurkeztu dizkiogu eta horietatik 30 onartu dizkigute. Gure ustez, gure ekarpenek nabarmen hobetu dute aurrerapenaren irizpideen dokumentua. Irizpide berriak txertatu baititugu gure hiriaren garapenerako oso garrantzitsua den dokumentu horretan. Baina guk egindako 30 ekarpen baztertu egin dituzte. Non kezkatzen gaituzten honako gai hauek biltzen dira. Bizilekuei dagokienez, proposatzen den etxebizitza garapenak ez dakar egun dauden premiei erantzuna emanez alokairuko etxebizitza parke publikoa sortzeko inolako konpromesurik. Era berean, ez dago hiriaren erdialdeko guneetan lortutako hirigintza gainbalioekin gainerako auzoetako hiri berroneratzea finkatzeko edo finantzatzeko inolako konpromesurik. Gai hori funtsezkoa da guretzat. Udalberritik zera eskatzen dugu, aberastasuna hiri elkartasunaren bitartez banatzea. Ez dadin erdialdea izan duen jarduerak erakartzeko gai den gune bakarra. Jarduera ekonomikoei parkatu dagokienez, jarduera ekonomikoetarako gutxieneko lurzoruari eusteko konpromesurik hartu ez izana ere kezkagarria iruditzen zaigu. Lurzoru horretan hurbileko enplegua sortzea delako gure proposamena, berriz ere ezeztatu diguten proposamena. Eta ekipamenduei dagokienez, ez da hartu hiriko egungo ekipamenduen hornidurari eusteko konpromesurik. Ez da zehaztasunik ezarri ere, eta asko kezkatzen gaitu horrek, guk zera nahi dugulako, gaur egun herritarren ongizaterako den lurzorua, hau da, hezkuntzaren arloan, osasunaren arloan, gizarte etxeen arloan erabiltzen den lurzorua, etorkizunean ere horretarako izan dadila, nahiz eta uneren batean jarduera bertan bera geratu. Berdintasunari buruzko ordenantzari dagokionez, jada urtebete igaro da lehen zirriborroa aurkeztu zenetik, eta gure iritzia honen inguruan irmoa izan da hasieratik. Ordenantza hau binarioa da, ez du ikuspuntu feministarik, eta aldez aurretik ez da egin indarkeria matxistak eskubide berdintasunarekin nahasteari buruzko eztabaidarik. Halere, talde honek 51 zuzenketa aurkeztu ditu eta 34 onartu edo erdibideratu dizkigute. Gure ustez, testua hobetzen lagundu dugu hainbat gai txertatuta. Esaterako, zenbait politikatan ikuspegi feminista txertatu da, indarkeria matxista terminoa eta feminizidioa terminoa aintzat hartu dira, lana eta familia bateragarria egitearen ordez erantzunkidetasuna aipatzen da, baita parekotasuna kontzeptua ere. Gure ustez, ordenantza hau ofizialistatzat jo daiteke eta batik bat, berdintasunerako euskal legean oinarritzen da. Gure ustez, berrikusteko premia bizia duena. Azken dokumentua ez da gure gustokoa, batez ere ez dugu gustoko proposatzen genuen zuzenketa estruktural bat onartu ez izana, berdintasunaren udal saila bakarra izatea eta zuzenean alkatetzaren mende egotea, eta gauzak horrela ordenantza berri honi ezezkoa emango diogu hurrengo osteguneko osoko bilkuran. Proposamenei dagokionez, esan bezala, hiru proposamen propio eta baterako bat defendatuko ditugu osteguneko osoko bilkuran. Lehenengo proposamenaren bidez, udal gobernuari eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari lagun diezaiola, jada erregistratuta dauden eraikinen ikuskapen teknikoek eskainitako ezagutza aprobetxatu eta sistematizatzea. Defendatuko duguna zera da, Bilboko etxebizitza parke eraikinaren egoera sakonetik ebaluatzea, eraikuntza patologia ohikoenen ezaugarriak zehazteko. Informazio horrekin eraikinak birgaitzeko eta eraikuntza kalitatea hobetzeko eskatutako jardunen
zabalkunderako neurriak esartzeko, etxe bizitza jabentzat eredugarri edo bide erakusle izan daitezen. Horrek, diru laguntzen programetarako politika publikoak berrorientatzea ekarriko luke, dagoeneko ikuskatuta dagoen parke eraikienaren benetako premietara egokitu eta haren hobekuntza dinamizatzeko elementu gisa baliatu ahal izateko. Bigarren proposamenarekin, etxe bizitza bakoitzeko landatu behar diren zuhaitzak hiriaren periferian soilik landa ez daitezen eskatuko dugu. Euskadiko lurzoruaren eta hirigintzaren legeak ezartzen duenez, planifikatzen den etxe bizitza berri bakoitzeko zuhaitz bat landatzeko edo kontserbatzeko bete beharra dago. Hala ere, arau horrek ez du zehazten non egon behar duten zuhaitz horiek, eta horregatik askotan enpresa eraikitzaileek hiriaren periferian landatzea erabakitzen dute. Udalari eskatzen diogu landatzeko edo mantentzeko lege bete behar hori gure kaleetan, plazetan eta parkeetan gauzatzea. Bilbon ez dira betetzen momentu honetan jasangarritasun parametroek markatutako gutxienekoak. Eta hori ez dugu guk esaten. Udal gobernuak bere momentuan, 2013 urtean, Bartzelonako hiri ekologia agentziari eskatutako txostenean egiaztatzen da guk ematen dugun datu hau. Hirugarren proposamenaren bidez, oporraldi guztietan eta hiri udalekuen esparruan eskola jantokiak zabaltzea eskatzen dugu. Gure ustez, hau funtsezko neurria da, arrisku egoeran dauden adingabeko askoren gizarteratzea bermatzeko. Ikuspegi horizontal batetik abiatuta eta estigmatizazioa uneoro saihestuz. 2017ko aurrekontuen negoziazioaren esparruan, udaleku programa horretarako sarbidea zabaltzea lortu genuen 2 eta 6 urte bitarteko aurren partaidetza bermatuz. Orain eskatzen duguna zera da, diru baliabide eta giza baliabide gehiago eskaintzea programa horiei, hauek indartzeko eta urte osoko oporaldietara hedatzeko. Azkenik, EH Bildu eta Goazen Bilbaorekin batera, Bilboko ikastetxe publikoek azpiegiturei dagokionez dituzten beharren inguruko diagnostikoa egitea eskatu dugu eta Eusko Jaurlaritzari diagnostiko hau helaraztea obren egutegi bat esartzeko. Horrez gain, proposamenean eskatzen dugu, udal mailako matrikulazio bakarreko bulegoa sortzea, inklusioaren aldeko apustua hiri eskola mapan ematen diren kontzentrazio artifizialak ekiditzeko, eta inplikatuta dauden eragileekin elkarrizketa bideak zabaltzea, Bilboko ikastetxe publikoen eraikuntza edota handitzea babestea. Hauek dira osoko bilkura honetarako ditugun proposamenak, ez dakit galderarik edo badaukazuen.